ze Claudiok bede... beste audio bat bale dugu. Ai, ama. Ai, ama! Dago super emozionatua, Nik negarriteko. Ez dakizte, baina bera ere zuzeneko hau ikusten ari da, Claudio Landaren bigarren mezu adi, Venga, a ver, ondo entzuten dan. Kaixo berriro, Claudio Landa naiz. Bueno, ja dagoeneko, baserria bukatu alda, ba ez, baserria ez da bukatu. Bueno, are gehiago, zera esango nuke. Datorren astean, izango dena, baserriak emango duen unerik bero emozionante tentsioz beterikoa izango dala uste dut. Baserria azken hori da karma. Badakizue, debatea, danak, lehiakide guztiak izango dira. Eta lehiaketa osoan zehar egindako edo sortutako korapiloak askatzen arituko dira. Esate baterako, pentsatu alduzue, Gontzalek zer esango dio holan aurpegira, aurrez aurre, Ibairi. Ibairi azkenean bota ziona bota ondoren. Zer erantzungo dio. Edo esate baterako, ez dakit konturatu zareten, baina datorren igandean, azken negutegian, Natalia eta Amaia elkartuko dira. Lehendabiziz, baserritik kanpo, aurrez aurre egongo dira. Eta euren arteko harremana, badakizue nolakoa den. Bueno, gauza bat izango dizuet, egin duzuena zoragarria izan da, eskerrik asko. Eskerrik asko, Claudio. Eta eskerrik asko, Twitch kanal honen bidez, baserria jarraitzen egon zareten guztioi. Eskerrik asko, aio! Eskerrik asko, Claudio!